Ongi etorri mugizaitezera, beti bezala lan munduan sortu diren lan eskaintzen berri emanez ekingo diogu gaurko saioari. Lan bila bazabiltzatea, diegon zeirun herrian pertsona bat behar dute eskaparatista eta diseinatzaile grafiko lanpostu baterako. Horretaz gain, sukaldari baten bilari dira. Aste honetan gure iragarki oholaren errepasoa Iruñeko eskaintza batekin hasiko dugu. Pertsona bat behar dute eskaparatista eta diseinatzaile grafiko lanposturako. InDesign, Illustrator, Photoshop ezagutzak dituena eta antzeko postuan esperientzia duena. 6 hileko aldi baterako kontratu luzagarria eskaintzen da lanaldi osokoa. Eskaintzari erantzuteko igorri kurrikuluma ofertas bi abildua navarra.es emailera eskaparatista erreferentziarekin. Iruñerrian metalurgiaren sektorean metrologo bat bilatzen ari dira neurketak egiten eta kontrol numeriko dun irudimentsioko makinak programatzen, planoak interpretatzen eta erabiltzaile mailako informatika dakiena eta ibilgailu propioa duena. Enpresak lanaldi osoko aldi baterako kontratua eskaintzen du hable bidez eta hitzarmenaren araberako soldata. Eskaintzan interesa dutenek datuak igorri behar dituzte maite@proiseret.es helbide elektronikora gaian metrologia jarriz. Lanbide heziketako ikasketak badituzu eta esperientzia baldin baduzu elikagaien industrian eta sukaldaritza industrialean, Tuteran sukaldeko arduradun bat behar dute, plater prestatuen industriarako. 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen dute. Enpresak mugagabe bihur daitekeen aldi baterako kontratu luzagarria eskaintzen du lanaldi osoan aritzeko. Erantzuteko, igor ezazu zure kurrikuluma ofertastu dela abildua@navarra.es helbidera, responsable de cocina erreferentziarekin. San Adrianen metalurgiako sektorea pertsona baten bila dabil planifikazio arduradunaren lanposturako. Antolamenduaren edo mekanikaren alorreko goimailako ingenieritzako ikasketak edo ingenieritza teknikoko ikasketak dituena. Ingelesa edo frantsesa menderatzen dituena eta gidabaimena duena. Enpresak aldi baterako kontratua eskaintzen du. Zure datuak bea@zitza.es helbide elektronikora bidal ditzakezu. Ostalaritzako sektoreak Aralarko San Miguel Santutegian esperientzia duen sukaldari bat behar du. Ez da berariazko ikasketarik behar, baina bai aldiz gaztelaniaz hitz egin eta ibilgailu propio izatea. Udan, lanaldi osoko lan kontratua eta neguan asteburuetakoa eskaintzen da. Ordutegia eta soldata negoziatu eginen dira. Profilarekin bat egiten baduzu, zure kurrikuluma igor dezakezu, zubieta@sesma.yahoo.es emailera edo nahiago baduzu, pertsonalki entrega dezakezu establezimendu berean. Eta merkataritza txikiaren sektoreko lan eskaintza batekin bukatuko dugu. Iruñean pertsona bat behar dute arrandegiko saltzaile posturako. Ez dira berariazko ikasketak eskatzen, bai ordea elikagaiak manipulatzeko txartela eta esperientzia profesionala izatea. 3 hilabeteko aldi baterako kontratu luzagarria eskaintzen da lanaldi partzialekoa, soldata hitzarmenaren araberakoa izanen da. Eskaintzan interesa dutene kurrikuluma igorri behar dute pantailan ageri den helbide elektronikora. Eta lan eskaintzak ezagutu ostean, ikus dezagun orain lanbide heziketaren arloan eskaintzan dizkiguten kurtxoen zerrenda. Haien artean aipatzekoa da inbertsio estrategietara bideraturiko mintegi bat. Nafarroako ganberak legionela prebenitzeko eta kontrolatzeko prestakuntza berritzeko ikastaro bat eskaintzen du. Legionela arriskua duten instalazioetako mantentze lan higieniko sanitarioen operazioak egiten dituzten eta azken 5 urteetan alorreko prestakuntzarik egin ez duten pertsonei zuzentzen zaie. Ekintzaietzarako tresna baliagarriak ezagutzea behar baduzu, proiektu berri bat martxan jartzeko behar den guztia ezagutu nahi baduzu, tramiteak, zergak, laguntzak, oraindik garaiz zaude Nafarroako enplegu zerbitzuak antolaturiko ikastaroan izena emateko. Ekainaren 16-20 izanen da Iturrondo prestakuntza zentroan eta batez ere langabetuei zuzentzen zaie. Nafarroako Marketing Klubak heldu den ekainaren 10ean finantza errepresioen aro berri honi ekiteko inbertsio estrategietara bideraturiko mintegi bat emanen du. Bertan informazioa emanen da finantza merkatuen bilakaera itxaropenei, arriskuei eta aukerei buruz. Lan eskaintza eta kurtxo eskaintzaren errepasoarekin bagoaz, baina jakin ezazue aste baten buruan hemen izanen gaituzuela berriz ere. Ordura arte izan ezazue aste ona, agur!